arrastion hori ondo etorriak bide barrietara. Pentsatzen dut gaur egun aproposa dela abaroa topatzeko horrelako leku batean, euria dela eta bakizue. Normalean epela beti da hobea, ura baino. Bueno, gaur hitz egingo dugu askatasuna, literatura eta askatasunari buruz, hori da bide barrietako kulturgunetik jarri diguten izenburua. Eta horretaz jarduten aleginduko dira Jasone Osoro eta Gotzon Barandiaran, ni hemen galderak egiteko nago, besterik gabe. Pentsatzen dut ezagutuko dituzuela bai bata eta bai bestea, baina badaezpada despistaturen bat balego, esango dizuet Jasone Osoro idazlea dela, gaur egun Euskal Idazleen Elkarteko presidentea, gidolaria, telebista aurkezle ere izan da, bere lehenengo liburua ezagunena ez, baina lehenengo liburua Tentazioak izan zen, horrekin egin zen ezagun. Gero etorri ziren Korapiloak, gaztentzako literatura eta tartean Jara, badakizu hemen ez dago, ez? Kontatuko dut anekdota bat Jarari buruz, egun batean hemen Zazpikaletan nengoela, etorri zitzaidan persona ezagun bat, eta esan zidan, nire alabak lituratuta daude zure liburuarekin. Eta ni, zure alabek zenbat urte dituzte? 13. Eta berak jarraitzen zuen berbetan, eta ni pentsatzen nuen, nire liburua ezin da izan. Halako batean esan zuen, Jara, eta orduan esan nuen, Jasoneri kontatu behar diot hau. Hainbeste berotu zen gizona ez hitzaidala, ez dakit lotxa eman zidan esatea gaizu ez naiz Jasoni nigo izalde naiz. Eta idatzi nion Jasoni ez da nion. Pasatu zai gauza bat zure Jararekin, Jara, Greta ere bai, oso zalea da horrelako izenekin Jasone. Eta azkenengo liburua elkarrekin kaleratu du, 12etan Bermuta ditzen da, oso liburu ezberdina da, eleberria, ez dakite akurri duzuen, baina benetan merezi du, historioa da, baina ikuspegi ezberdinetatik hartua, eta interesantea. Eta Gotzon Barandiaran, bera idazlea da, kultura sustatzailea ere bai, azken bolagoetan gehiago dabil kultura sustatzen eta xaxatzen, Larrabetzun jaio zen, ez dut esan, Jasone Elgoibartarra dela. 2 poema liburu ditu, Arrakalak eta Katamalo, Katamaloren arira sortu zen gero talde bat, Katamaloren poemak eta bestelakoak kantatzen zituena, talde bat egon zen, da duela gutxira arte irauten du oraindik? Ez, dagoeneko ez. Gutxira arte ikusi izan ditu bere kontzertuak. Eta Sus argitaletxearekin kaleratu ditu eleberri aurreko poema liburuak ere bai. Errotik eta Gidariaren okerra da azkena, egun kulturgintzan aritzen zara batez ere, ez? Kulturgintza kudeaketan eta. Niri irakurri nuenean literatura eta askatasuna, bertigo apur bat eman zidan, literatura oso gauza handia delako eta askatasuna ere bai. Eta ez dakidalako nun dauden bata eta bestearen mugak, ez literaturarenak, ez da askatasunarenak. Zuek zaretenez hemen, ni hemen oina jartzeko nago eta zuek bertsoak botatzeko, zuen ustez, zer da askatasuna literaturan? Jasone? Edo Gotzon? Usten dut hor hausnartzen ari dela. Arrastion denoi eta eskerrik asko tortziarren eta eskerrik asko antolatzaileari gu kontuan hartzearren bebai eta eskerrik asko Goizalderi aurkezpenagaitik. Uste dut ordu bete dekogula berbaiteko guk eta gero ordu erdi tertulia bat iteko orduan. Askatasuna zer dan definitzen igual egongo ginateke ordu bete. Orduan nik Goizalde galdera bidaltzerakoan askatasuna zer da niretzat egin nuen ariketa zen nik nola lotzen dudan kultur sorkuntzarekin, askatasuna. Eta orduan niri burura lehenengo datorkidana da Joseba Sarrenandiaren Kartzelako poemak. Nik uste dut izan zela irakurri nuen lehenengo 10 liburuetako bat, gure anaia zaharrak ekarri zuen etxera. Lehena izan zen Joseba Sarrenandiaren
narrazioak eta Kartzelako poemak da aldiro berreskuratzen dudan liburu horietako bat. Eta liburu hori irakurrita derrigor askatasunari buruz hausnartzen hasten zara, zer dan askatasuna, ze Joseba Sarrionandiak liburu horretan batez ere horretaz diardu, ez? Diardu kartzelan bizimodua zein den, diardu denboraz, diardu espazioaz. Gerora, nire ustez beste liburu klabe bat berea askatasunari buruzari dena ere bai, ez? Baina horretan gehiago sakontzen duena da ni naiz hemengoa, 1985ean kartzelatik San Fermin egunez ihes egin aurretik idatzi zuena, saiakera liburua da, eguneroko antzera egituratuta dagoena, eta hor erreflexio egiten du, Kartzelako poemetan egiten du poesia, eta ni naiz hemengoan egiten du hausnarketa. Nire lehenengo askatasuna zer den hausnartu nintzeneko oroitzapena Kartzelako poemak da. Seguru aski baita ere nire persona oso urrekoak ere sasoi hartan kartzelaratu egin zituztelako, eta bat emat oraindik kartzelan dago. Orduan askatasuna lotzen dut hasiera batean kartzelarekin. Gero Ataramine kuadernoekin lotzen dut askatasuna, kartzelarekin lotzen dudalako, eta Ataramine kuadernoak hasi ginen egiten duela 15 bat urte uste dut. Eta horra hasi nintzen ere ezagutzen oraindik eta sakonago, eta ez era literario batean, baizik eta igual eguneroko bizipen personaletan kartzela zer den, eta kartzela azkenean askatasunaren ukaziorik handiena da. Gizarte aurreratuek egiten duguna, eta esain aurreratuek ere bai. Gero datorkit Jokin Urain idazlearen Ez dago etxean. Jokin Urainek 22 urte egin zituen kartzelan, eta bitartean hainbat literatura idatzi zuen, batez ere saiakera, eta 2 saiakera liburu idatzi zituen oso importante kartzelako literaturari buruz, bat Errotarria eta bestea Ez dago etxean. Eta Ez dago etxean horretan frogatzen du nola euskaldunok Jan Etxepareren, Bernat Etxepareren sasoitik barkatu, beti ezagutu dugun kartzela, ez? Badakizu Etxepare kartzelan egon zela, ezta? Euskarazko lehenengo liburu inprimatua idatzi zuen Bernat Etxepare, kartzelan egon zen, eta liburu horretan Lingua Baskorum Primitiaen agertzen da ere, kartzela. Eta kartzela agertzen den heinean agertzen da askatasuna, zer den askatasuna eta zer ez. Etortzen zait burura Bordasuri, gerora Martin Larralde bezala ezaguna izan zena, hau ere kartzelan sartu zuten, gogoratzen baldin baduzue, berak egin ez zuen gauza bategatik, eta galeretan, Galerianoren kanta da ezagunagoa. Martin Larralde datorkit, eta datorkit Ruper Ordorikaren kanta, Joseba Sarrionandiaren testua daukana, eta bakizue kanta horretan, Sarrionandiak idatzi eta Ruperrek kantatzen dute nola egunerokoak egiten duen ahantziarazi urrun dagoen, ez? Kasu honetan kartzelan dagoen. Nik gehituko nuke nire ustez Martin Larralde badela ere beste eskari bat Sarrionandiak egiten duena, eta da ez dezagun ahantzi, kontatu behar baldin badugu dena kontatu behar dugu. Ez du balio kontatzea bakarrik guri interesatzen zaiguna, ez? Kontatu behar baldin badugu, konta dezagun dena, konta dezagun ondo egin duguna, eta konta dezagun ez duguna ondo egin. Joseba Sarrionandia datorkit berriro ere, hitzen ondo eza liburuan, badakizu iztegia ez den iztegi bat dela, egunerokoa ez den eguneroko bat dela, ipuinak ez diren ipuina direla, saiakera bat ez den saiakera bat dela, berak novela luzea esaten dio. Eta berak egiten aukeratzen ditu berba batzuk, bere ustez berba horiek galdu dutelako sortu zireneko zentzua, eta bera ahalegintzen da hiztegi horren bitartez hitzei
behintzat berak ulertzen dituen bezala, bere izaera eta bere izatea berreskuratzen, eta esaten du, askatasuna heldu zenean poztu egin ginen. Gero, alde egin zezakela susmatu genuelarik, lotu egin genuen. Batzuk horri neurriak hartzea deitu zioten. Literaturan barneratuta etortzen zait gogora nola deskubritu nuen ere, Gabriel Aresti, ezta? Hemen dago nik baino askoz gehiago dakien persona bat, gero berak hitz egingo du. Aspaldi deskubritu nuen Gabriel Aresti, baina duela 3 urte uste dut izan zela, Gabriel Aresti Euskaltegiak sortu zuen Gabriel Aresti Kultur Elkartea, eta hor martxan jarri genuen Gabrielen lekua deitu zen ikuskizun bat, musika, bertsoa, literatura eta antzerkia uztartzen zituena eta irudia parkatu. Eta hor, Rafa Ruedak egin zuen egia bat esateagatik poemaren kanta bihurtu zuen. Ezagutzen baldin baduzu egia bat esateagatik horretan, Arestik esaten du, zerrendatu egiten ditu, egia bat esateagatik Andrea bortxatu behar badidate, alabak hil behar bazaizkit, ezagutzen duzu, bestela sarean daukazu, Eta amaieran esaten du, egia bat esateagatik euskal letren mundutik kenduko baldin banaute inoiz, inola enaiz izilduko, ez? Nik poema hori irakurri nuenean bere sasoian, enion horrenbesteko garrantzirik eman, duela 3 urte berriz sartu behar izan nuen horrenbeste poema horretan deskubritu nuen zela, ez zela bakarrik Arestik hiperbolerako eta tremendismorako zeukan joera hori, ez? Irakurlearen arreta bereganatzeko teknika bat, edo helburu bat, hori baino askoz gehiago zen jarrera bat, ez? Zen persona bezala eta idazle bezala munduarekiko zeukan jarrera bat. Noski Gabriel Arestik bere aurrean eukin izan balitu ez dakit zenbat pertsona bere alaba hiltzeko prest isildu egingo zen, eta noski bere emaztea bortxatzeko tan balego isildu egingo zen, baina jarrera tremendista horrekin adierazi zuen literaturarekiko eta askatasunarekiko nik ulertzen dudan bezala manifestu bat, ez? Kode deontologiko bat esan dezan, literaturarena, ez? Oda, berdin dit nork ematen didan egurra, berdin dit lagunek ematen didaten, etxaiek ematen didaten, nik idatziko dut, nik pentsatzen dudana eta nik sinisten dudana. Gertatzen dena, gertatzen dela. Lotzen dut ere Jose Azurmendiren manifestu atzeratuarekin, lotzen dut Pantxo Atapeioren askatasuna kantarekin, Manes Pagolak idatzitakoa, Benito Lertxundiren askatasunaren semei, Jose Anartzeren zure askatasunagatik, lotzen dut literaturarekin eta kantagintzarekin, lotzen dut, askatasunaren kontzeptua. Iruditzen zait, berba gehiegi dauzkagula gaur egun maiztuegi daudenak, igatuegi daudenak, gehiegi erabilita daudenak, eta Sarrion Handiak salatzen du zuen bezala, duela 20 urte salatzen zuen, beraz ez dugu arazori konpondu, duela 20 urte salatzen zuen bezala, kendu egin diegu hitzei beraien berezko zentzua. Eta gero, nik pasadan astera arte entzuten nuen goizero albistegiaren aurretik, Euskadi Irratian, kuña bat, iragarki publizitario bat, non emakume bat entzun ziteken esaten, libre, azkenean libre! Autokarabana bat baldin badaukazu libre izango zen. Ez? Eta libertadea erabili dezake boterean dagoen batek, zeinak bere botere ekonomiko, juridiko, politiko eta armatuarekin menperatzen duen jentea, berdin erabil dezake erresistentzian ari den persona batek. Eta berdin erabil dezake autokarabanak saltzen dituen enpresa batek, edo kanek desagertuta arpilatu zuten bankuak. Beraz, niretzat askatasuna zer den,
izan behar da hitzarmen kolektibo bat, eta da etengabeko auzolan bat. Hau da, auzolana da, herritar talde batek, behar izan baten aurrean, hartzen duen jarrera edo egiten duen gauza bat, ez? Gabezia bat betetzeko, hutsune bat betetzeko, erabakitzen dugu batzuen artean lan egitea elkarrekin gabezi hori betetzeko. Iruditzen zait askatasuna oraintxe bertan niretzat hori dela, ez? Eguneroko auzolan bat eta hitzarmen kolektibo bat. Ez dezagun erabili bakoitzak bere erara edo nahi erara. Filosofikoa, ez? Oso. Ez dakit jasone zuretzako filosofikoa den. Bueno, nik beste kontzeptu bat. A ber, claro, eske Otzonen speech hau eta gero neri betxu zienian literatura eta askatasuna gaiari buruz, liburu honetan parte hartzeko eta errepiskazune galderak eta ikusita. Niretzat, lehenik eta baina askatasuna utopia bat. Usto dela, kontzeptu bezala ulertu dezakegu modu garbi baten, zate baterako, kartzelan egonda pertsona bat aske geratzen danean, aske geratu da, baina niretzat hori ez da askatasun pertsona. Nik ustot inor ez gerala libre, behar bada jaiotzen gera libre, baina gero urte mordo bat pasatzen ditugu nolabait esateko sozializazio horren barruan, talde kontzeptu horren barruan, identitate baten bila, identifikazio baten bila, segun nu jaio zeran kultura batekin, hizkuntza batekin, muga batzukin, auzokide batzukin, familia batekin, horre guztiak jartzizkigu azalak, eta azalak, eta azalak. Eta azal horiek nire ikuspegitik itzen dutena da askatasuna mugatu. Eta horren gu benetan gerana, ez da sekula ateratzen edo oso gutxitan ateratzen da. Besteak beste beldurra ematen dugulako. Zergatik jasotzen ditugun balorietako askon arabera, basetaterako maitasuna, ez da? Maitasuna oso gauza ederra da. Baina maitasunak ere askatasunak kentzen du. Zergatik batzutan ez geralako libre gauzak itxeko edo esateko daukagulako beldurra gure inguruan bizidan jende horrek onartuko ez gaitxun, maitatuko ez gaitxun. Azkenean ez gera aske. Nire ikuspegitik literatura da nolabait izateko literatura eta sormena, sorkuntza, sortzaile bezala eta hartzaile bezala. Da modu bat berez mugatuta daukagun askatasun hori bilatzeko. Eta hortarako enbiadarik eta oso gogor bat. Niretzat pentsat oso gogorra da. Nik idazten dutenean niretzat bada katarsi moduko bat, bada purga moduko bat, baina hala ere, eta gero ingo dugu berba hortaz, ze badau autozentzurari buruzko zera bat. Hala ere irutza jata oso zaila dela kentzia azal horiek, atal horiek. Piskat kartzelan asuntuari eta heltzen, hor badao Viktor Frank ditzen da, El sentido de la vida, idatzan liburu bat, bera egon zan konzentrazio esparru baten, eta berak kontatzen zaban nola bertan egon zian akatea zeanian, aske geratu zeanian, beraien gorputza sentitzen zuten aske, baina beraien burua ez, eurak ezian aske sentitzen. Horrez esan nahi du, horrek esan nahi du askatasuna dela gauza azken batean gure buruan dagoen, ez dakidan nik uste dela eraikitzen eta ez eraikitzen den gauza bat. Esango nuke inkluso pasatzen dugula askotan bizitzan erdisa. Baloreak jasotzen, gure izaera eraikitzen, eta beste erdisa gure barruan dauan benetako izaki aske hori atera nahian. Kontatuko dizuet anekdota bat, pixka gero helduko diot gixo literaturari, baina nik ez dut ekarri olako zerrendarik eta zen pixka hartu askatasun pertsonalan aldetik. Zen ikustot azken batean literatura hori ere badala. Edo bentsat nik idazten duten literatura eta niri interesatzen jatan literatura. Nik badaukat lagun bat, 50 urte datorren urtean ingo ditu. Berak, bere gurasoak, izan zian, guraso normal batzuk, izango, beraien sinesmenakin, beraien baloreekin, eta horren arabera ez zuten alaba.
ondo. Alik eta onduen eta alik eta zingurazuko itzen dagoen bezala, alik eta edukazio honela ematen. Berantzate edukazio hori izan zen oso mugatzailea. Bera esan sekula libre sentitxu. Bere gaztaroa eta izan zen nahiko rebelde, etxetik aldein zaban, baina oindara 2 urte galdu ditu bisak, aita eta ama. Eta oin banatu da, eta oin eukidu lehenengo aldiz, eta hola esangot, orgasmo. Horrez esan nahi du. Azke dala, azkeago da orain. Nik ez dut esaten kasu guztietan dola danik. Baina azkenian gure izaeran, zuk lehen auzolan adipatzen zenun, eta da askatasun ikuspegi bada hori. Baina askatasun pertsonalan aldetik nik ustot inguruak, gurasoek, kulturak, hizkuntzak, mugek, itxen dutena dela askatasun pertsonala mugatu. Beraz, ia zelan galdetzen dudan hau. Askatasuna gora ipatzen dugu badakigulako ez dara existitzen. Nik uste askatasuna dela borroka bat, etengabeko borroka bat. Egisa da, ezin gerala erabat libre izan guztiok ez da. Nik ezin dut nik nahi duten guztia egin. Askatasuna ez da gauza bat, hartu eta erabili dezakeguna hola inor eta ezer kontuan hartu gabe. Nik uste dute askatasuna dela helburu bat, bada balio bat, eskubide bat, nola ez da. Baina nik bai pentsatzen, nik oso zailek, ez dut ezagutzen inor, ez dut ezagutzen pertsona azkeu. Ezagutzen dut pertsona batzuk beste batzuk baino azkeagoak diana. Beraien bizitza modu azkeago baten bizi dutena. Horrek daukan presioekin. Asko zerrexagoa da, bizitzia gure etxeak ere nolakoak dira, ezta? Gure etxeak ere garai baten, ez gara jungo ginen ez dakitze urtetara ez da, baina garai baten danak bizizian batera ez da, basunoetan, eta horretik bazizanik ez ondia dauzkago etxeak danak konpartimentatuta, gero eta muga gehiago daude ez da, eta badaude lehioak. Nire okazen txasuak gure burua ere, dala horro mazbetetako eraikin bat. Eta askotak kostatzen zaigu pila bat hor ateak topatzea ez da, eta inkluso bazen ate bat topatzen dozu, zabaltzen dozu, eta ostras, gur pixkat ematen dizu pasatzea ez da. Nire ikuspegitik askatasuna ez da, existitzen da kontzeptu bezala, baina ez dut usten gauzatzen danik. Nik hitzarmen kolektiboarena edo auzolanarena aipatu dut, gu ez gara bakardadean bizi, gu bakarrik bizi, ez? Gu osatzen ditugu hiriak, osatzen ditugu komunidadeak, eta orduan beste pertsona batzuekin bizi zen heinean zure etxetik hasita ere. Zuk mugat dauzkazu berez, zuk ezin duzu egin, zuk nahi duzuna besteak zer nahi duen, zer behar duen, zer nahiko lukeen, zer komeni zaion kontuan hartu gabe, ez da. Horrela ez dago elkarbizitzerik. Horretik diot, askatasuna hitzarmen kolektibo bat izan behar dela, zeure etxetik hasita, zeure bikotetik hasita, ez igual izan gara zeure buruarekin. Hitzarmen kolektibo bat zeure buruarekin. Orduan, nik jaso daukadan esperientzia intelektuala eta jakintza intelektuala apurra nik literaturatik, musikatik, antzerkitik, kultur sorkuntzatik hartu dut gehien bat. Nik oso gutxi ikasi diet politikari profesionalegi eta alderditako zuzendaritzetako kidei oso gutxi ikasi diet. Eta entzun diedanean zelan baiteko gogo eta serio bat beti izan da beste batik kopiatutakoa. Eta normalean izaten di, idazlei kopiatutakoak eta horrelako. Orduan, 20. mendeko euskarazko poesia aztertzen baldin baduzu, hor dago galeraren sentimentu bat, galera kolektibo baten sentimentua.
hizkuntzaren galera, identitatearen galera, lurraldetasunaren galera, zerbaiten galeraren sentimentua dago poesia horietan. 80. hamarka 2000. urte arte esan nik. 21. mendean oraindik batzuk ere jarraitzen dugu galera horrekin, baina uste dut belaunaldi berriek ez dutela horrela sentitzen, ez dute horrela idazten. Baina 20. mendean bai, galera kolektiboa da. Behin eta berriro agertzen den hitz bat askatasuna da, askatasuna, liberdadea, libre izatea, aske izatea. Zapalduta egotea, baztertuta egotea, menperatuta egotea, hori etengabe agertzen da gure poesia gintzan, ez? Narrazio gintzan igual gutxiago, baina poesia gintzan oso nabarmena da, eta gero kantagintzaren parte oso importante bat musikariek idazleekin egindakoa da, edo idazleen testuekin egindakoa da, eta hor dago askatasunaren gabezia bat, kolektiboa dena, ez? Claro, kolektibo hori etortzen zaizu zuri, kolektiboa dena, zu kolektiboki bizitzen duzu, eta etortzen zaizu zuri, zuregana, zeure barrura, zeure personalidadera, ez? Zeure izate horretara. Horretik iruditzen zait hori gainditzeko ere esfortzu kolektibo bat egin behar da, ez? Eta idazterako orduan, bueno, gero sartuko gara. Orain ni bide gurutze batean sentitzen naiz. Eta ezakit oso ondo nora jo, beraz, gero atzera egiteko aukera beti dago bizitzan ere bai, gero atzera egingo dugu. Aipatu du Gotzonek kartzelako, nik uste dut azpi genero bat ere badela, edo genero bat behar bada bere osotasunean munduan demon dena, izan ere idazle asko izan da espetxeratuak eta espetxetik idatzi izan dutenak, ez? Ez dakit burura datorkit Josa Sarrenaldia, burura datorkit Nazim Hikmet turkiarra, Don Quijote de la Mancha espetxean idatzi izan, Miguel Hernández, badalde frantses poeta pilo bat, Oscar Wilde ere izan zen espetxean eta bertatik idatzi zuen. Hortik tiraka, Gabriel Aresti aipatu du Gotzonek, eta burura etorri zait esaldi bat eta apuntatu dut nire burua oso disperso izaten delako batzutan. Beraz, askatasuna kontzepturez existitzen da, eta esan dugu, edo esan duzue, berez errealitatean ez dela existitzen, baina demagun badela eremu bat askatasunerako. Askatasuna izango litzateke literaturaren edo idazle baten ikuspuntutik inoiz ez isiltzea. Bueno, hori jarrera personal bat da, lehenengo eta bat, ez? Lehenengo eta bat, baina berez bai. Berez idazle batek ez dauka mugarik, ez dauka objektibo izan beharrik, ez dauka neutro izan beharrik, ez dauka ezer egiaztagarri izan beharrik. Idazleak nire ustez, nik maite dudan literaturak ez du errealitatea esplikatu behar, ez ditu datuak eman behar esplikatzeko realitatea zein den, baizik eta erakutsi behar du zer gertatzen den, esplikatu gabe. Dogmarik eman gabe, irakaspenik eman gabe, manikeoa izan gabe, eta duan dena duzu libre, berez. Gertatzen dena da, literatura ez dela bizi gaur egun esaterako, 20. mendeko jendarte honetatik aparte, eta jendarte honek dauzkan ezaugarrietatik aparte, eta sistema ekonomikotik aparte, eta egoera ekonomikotik aparte, eta egoera kulturaletik aparte, ez gara hortik aparte bizi. Baina berez, askatasuna erabatekoa da. Literatura, batez ere fikzioa egiten duzunean, erabatekoa da. Lehen Jasoneri zerbait esateko gelditu zaio eta orain konturatu naiz apuntatu egin duela zerbait Gotzoneri erantzuteko. Ez, baina aurretik ere pixkate epatu dut, ez. Ni bat nator Gotzonekin esaten da baina hitzarmen, gu ezin gera lehen ere epatu dut, gu ezin gera bizi erabat libre, kontuan hartu gabe beste inguruan jendea daukagula, ez da. Baina nik batzuen dauka sentsazioa bizi gerala gehiegi ingurua kontuan eukita, gu benetan zer nahi dugun egin gabe. Hor sortzen da holako gatazka bat, ez da.
eta zuk bukaran esan duzu bezala nik uste dut pixkat hitzarmena gure buruakin ere beharko genukela batzutan, ez da, ze batzutan badaukazen txasua iztuitzen gerala. Gure buruaz, gure bizitzaz, ez? Igual literatura erabiltzen dugu, edo erabiltzen dut nik batzutan, da pixkat hitzarmen horiek, nolabait esateko, sinatzeko nire buruakin, ez da. Ni bai pentsatzen dut literatura orrialde zuri baten aurrean zauden momentuan, dana posible. Eta hori marabila bada. Eta horrek sortzen du eraberian zu oso konstiente zera edo zerrin dezakezula. Horrek ematen dizu nolabaiteko botere bat, ezta? Argitaratu ala ez. Zu zaude unibertso bat sortzen, zuk nahi duzun unibertso bat. Zu nahi dituzun pertsonekin, nahi duzun testuinguruan, nahi duzun garaian, eta zuk nahi duzuna esango dute eta egingo dute. Baina hala ere, nahiz da fikzioa izan, zuk idatziko duzun hori, hala ere mugak daude, nire kasuan. Igual idazle batzuk erabat libre de idazteko nuen. Baina nik uste dut hala ere badaudela muga batzuk. Osea, ze naiz eta zu ez izan horra agertzen dana, batzutan bai eman dezake erreparo moduko bat segun zer esatia ez da. Segun zer noren azalian sartzea. Pelikula bat ikusten dugunean gauza dela gertatzen da. Zu pelikula bat zaizera ikusten, distantzia badao, baina segun zaidian kontatzen, horrek zirrara batera egiten dizu, eragin aldizu, eragin aldizu maitasuna, eragin aldizu beldurra, ikara, eragin aldizu nazka, mila gauza ez da, eta idazten ez eranean beste horren beste, eta eraberian zu konstiente zera gero horrek irakurle bat edukiko da bala, eta nire kasuan niri bai eragiten dut horrek. Ni ez naiz erabat libre idazten dut nire ez. Nez da teoria analizan beharko litzateke, ez fikzioa da itxera nizien ez da, baina nik bai mugatzen dut tarteka nire idazteko. Eta orain sartzen gara autozantzuran. Zenbat autozantzuratzen du Gotzonek bere burua? Bueno, nik uste dut idazlearen ariketa egunerokoa ofizioarekin batera datorrela idaztea eta ezabatzea. Zuei gertatzen zaizuen. Idazten duzu eta ezabatzen duzu, idazten duzu eta ezabatzen duzu, eta nire kasuan da etengabeko bilaketa bat, obsesiboa bihurtzen dena, obsesiboa bihurtzen da forma, estetikoki, zer esan nahi dudan, obsesiboa bihurtzen da hitzak bihurtzen dira obsesibo, nik literatura hori maite dut, berba bat soberan ez daukan literatura, hori niretzako oso langintza nekeza da, denbora asko ematen dit, eta bilaketa horretan etengabe ari naiz. Gauzak idazten eta kentzen. Nire izaerarekin zerikusia duten gai asko iruditzen zaizkit ez direla beste batzuen intereseko. Eta hor sartzen da idaztea eta publikatzea. Nik esarritan esaten dut oso ondo bereizi behar dugula idaztea zer den eta publikatzea zer den. Nik behintzat hori nire ezusako maizuen gandik esango nuke ikasi dudala eta zuk idaz dezakezu nahi duzuna eta nahi duzun bezala, baina publikatzea beste ariketa bada, beste gauza bada. Literatura berez argitaratzen den literatura funtzio sozial bat betetzen du. Horretarako publikatzen dugu, beste batzuek guk idatzitakoa irakur dezaten, beste batzuek akaso konpartitu dezaten edo ez, horrek gure egoa ondinoa handiago egiten du, bizi dugun momentuari ekarpen bat egin nahi diogu. Horregatik esan dut lehen ere iruditzen zaidala, esplikatu beharrean zer gertatzen den geure ikuspuntutik azaltzea dela literaturaren egitekoa, eta ez egunerokotasunean ahoz aho, aurrez aurre erabiltzen ditugun hitzekin edo erabiltzen dugun moldeekin, hau da ahozko komunikazioarekin, baizik eta idatzizkoa da literatura, eta horrek uste dut aukera ematen digula sakontzeko eta bilatzeko esaterako askatasunak benetan zer esan nahi duen, maitasunak zer esan nahi duen benetan norberarentzat. Eta gero oso konstiente izan behar duzu, hori publikatzen duzunean beste batekin ari zarela konpartitzen, ez? Oso diferentea da duan. Nik esaterako baldin badauzkat mamu edo eragozpen edo represio edo bestelako keria neure egunerokoan ditzaket, baina igual ez daukat publikatu beharreko hori, ez da inoren intereseko nire ustez
Hori autozentsura da, nik ez dut autozentsuratzat, hori. Nik autozentsuratzat Gabriel Arestirena daukat. Nik gauza asko ez ditut idatzi, naiz eta idazten ari nintzela pentsatu, sentitu dalako, nori hartu dutzo, baten bati kontatu behar badotzat, sujeto jakin bati berari kontatuko diot, listo. Bat hau aireratu beharrik zelan baita esatearren, Zer nik badaukat ikuspegi hori, nik uste dut literaturak persona aldatzen duela, alda dezakela pertsona, eta personek alda dezaketela mundua. Eta ez da nire kontua, Hori 1975 gogoratzen dut, aspaldi irakurri, ez orduan, baina aspaldi irakurri nuela Ustela aldizkaria, Ustela aldizkaria sortu zuten Koldo Izagirrek eta Benito Bernardo Atxagak parkatu, 1975 eta lehen alean dago testu bat literaturaren autonomiari buruzkoa, ezta? Horra aldarrikatzen da lehen aldiz euskal literatura modernoan, literaturak autonomo izan behar duela beste guztiaren gandik. Eta beraiek esate dute, literaturak persona alda dezaketa, literaturak balio behar du Euskal Herri hobe bat egiteko. Nik sinesten dut horretan, publikatzen dudanean. Idazten dudanean ez, idazten dudanean ari naiz neure buruarekin etengabeko borroka batean. Hori publikatzea erabakitzen dudanean, ja beste fase horretara hurbiltzen naiz eta esate dut. Hau nire herrikideekin konpartitu behar baldin badut, beste erabatea kontatuko dut, edo ez dut horrela kontatuko, edo ez dut kontatuko. Nik hori bereizi egiten dut. Literatura autonomoa, baina ez independientea? Bai, independientea da, zentzu horretan. Zer nahi dut autonomoak baduelako muga batzuk, ez? Independienteak ez duena. Nik uste dut beraiek independiente zentzuan esaten zutela. Hitz autonomoa erabili zuten, baina independiente esaten zuten. Eta gero, Atxaga etorri zenean Bilbora eta pop banda sortu, Etiopia atera zuenean hori egin zuen praktikan, ez? Erabateko literatura independiente bat, ordura arte egindakoarekin, ordura arte iritzi politikoak eta batzuek kultura zertarako zen ziotenarekin, erabat aparteko zuen, guztiz. Eta gero Joseba Sarremendiak izuen Gordelekuetan barrena atera zuenean ere bai, ezta? Uste dut horreri buruz ari zirela, ez? Baina jakinda literatura publikatzen duzunean eta beste norbaitek irakurtzen duenean funtzio sozial bat betetzen ari dela eta eragin bat eduki dezakela eta duela irakurtzen duen horrenga. Ez, nagoen pentsatzen ia Gotzonek esan da banean bere mamuak ez ditxula publikatzen, pentsatzen da balako horrek ez daukala beste batentzat interesik, ero ez daukala eragin sozialik, ia nik hori pentsatzen duten nola dan, ala ez, nik uste ez, nik uste segun eta zentzu dian mamuak edo batez ere segun eta nola dauden kontatuta mamu horiek. Eta ipintziarren nola kasu batzuk, hola pixkat ezagunak, oina azken boladan argitaratu diana, Aleine Agirren isa hildan, daude mamu pila bat. Eta nik uste horre bai betetzen da bala, nire ikuspegitik, badauka eragin sozial bat, eta horrek lagundu dezake ere pertsona askori lagundu aldi, Eta Aleine Agirren isa hildan bezala, miren agur meaben kristalezko begi bat, edo hainbeste entzuten dan Lucia Berlinen ipuin horietan bere egunerokotasuna, bere mamuak, bere borrokak etengabe daude. Horren niretzat hori ere bada, horrek ere badauka balio soziala, hori ere komunikatu behar da, eta nik behar dut literatura hori ere. Nik behar dut literatura hori maila pertsonalian disfrutatzen dutelako, hori irakurtzen, niri balio dialako ni azkeago izaten, eta ustetelako pertsona hobeago izaten. Eta pertsona hobeagoa izaten banaiz, seguramente nire inguruan ere bai, saiatuko naiz, pixkat, transmititzen balio horiek, eta azken batean, zu segun eta zure ingurua zein dan, zu segun ze jaso dozun etxian, dudari gabe horrek eragina dukazugan. Orduan, zure aukeraketa
literaturan, musikan, janarian, inkluso jazteko eran, harremantzeko eran oso desberdina da. Eta biztan da, ezta? Oso honetan oso desberdina gara, nik uste dako agula oso... Gero, funtsean, seguramente berdina da askatasuna berantzetan eretzen. Baina ikuspegi diferente batetik anegera planteatzen edo ulertu dugu hasieratikan bai mundu. Zaitu edanagatik, uste dut, pentsatzen duzuela... Ai, ez da entzuten, orain bai. Entzuen zaitu edanagatik, uste dut biek pentsatzen duzuela literaturak mundu alda dezakela. Hombre, nik uste dut mundu alda dezake, klaro, literatura, idaztea eta irakurtzea izan da, nik uste dut hori demokratizatzea eta jende alfabetizazioa izan da iraultzarik handiena. Nik ezagutu ditut irakurtzen ez dakiten 15 urteko nerabeak eta daude bizitzan aurrean erabat babesi gabe. Ez ja bakarrik literatura irakurtzeko, ez dakite, papel bat ematen badien norbait sinatzeko ez dakite zea sinatzen. Joaten balin badien da batera zerbait erostera, daude erabat galduta. Orduan, ja irakurtzen eta idazten jakitea jadia, nik uste bizitza honetan, euki aldozun baliabide edo armarik boteretsunetariko bat, eta literatura ere, batean dana da bat, ez? Eta horregatik hainbeste aldiz egon izan da dau, honetan ez da zentsura baita ere, eta hori mundu alda dezaket aldatzen dut mundu literatura. Bai, ados nau eta adibideak mila dira, egunero gertatzen diren adibideak dira, karo. Buruan baldin badaukagun mundu aldatzea dela sistema kapitalistatik sozialistara pasatzea literaturaren bitartez, hori gauza imposible bada, argi dago, ez da horrela sortuko. Baina lehen esan dugun bezala, norbanakoa alda dezake literatura. Ez daki irakurtzen ez dakienetik, baina munduaren ikuspegi jakin zehatz bat daukanak beste ikuspegi batzuk jasotzen dituen heinean, bera aldatuz joan daiteke eta berak eragin dezake aldatzea eta eragiten du aldatzea. Azkeneko adibidea niri burua datorkidana da, esaterako novela beltzarekin gertatzen ari dana mundu osoan, ez? Novela beltza 20. mendean literatura hori zen, literatura soziala deitzen zena, kritika soziala handia egiten zuena, egoera erretratatzen zuelako bere gordintasunean, eta begira orain zer bilakatu den, ezta? Aldatu egiten du literaturak, eta horren jakitun asko dira literaturak aldatu egiten duela, ez bakarrik literaturak, baizik eta kultur sorkuntzak orokorrean persona aldatu egiten duela. Eta hori boterean dauden asko oso ondo dakite. Oso ondo dakite eta oso ondo erabiltzen dute eta oso ondo ari dira kultur sorkuntza edukiz desjabetzen. Ari dira kultura edukiz desjabetzen eta dena frivolidadea eta denbora pasa beti buruko eta bihotzeko askurerik sortzen ez duen zerbaitekin lotzen eta etekin ekonomikoarekin noski. Hori da adibiderik behinena literaturak eta kultur sorkuntzak mundua aldatzen dutela. Eta gero, zuk esan duzu, historian idazleak, zenbat idazle gartzelaratu dituzten. Ehundaka, ez milaka. Eta oraindik ere gartzelaratzen dituzte, esan dutenagatik, idatzi dutenagatik. Zerbait egiten izango da, ez Zuek bildurra izaten duzu idazterakoan? Bildurra zen dute idazten duzuen zerbaitek eragin handiegi izan dezakelako eta horrek zuen ganako ondorio judizialak esate baterako izan ditzakelako? Asier Etxeberriak zuzeun salatu zuen idatzita zeukala testu bat bere gaztaroan berarentzat eta zer izan zen eta bere abokatuak aholkatu zion ez publikatzeko kartzelara joango zelako bestela. Oraindik ere gauza asko ezin ditugu esan. Batzuk bai esan ditzakete, baina beste batzuk ezin ditugu esan. Hori da realitatea, ez da literatura. Eta zer da, denbora kontua? Zan nahi du denbora ekiz bat pasatu behar da gauzak esaten hasteko.
nik ni ez naiz hola gai polemikoetan sartzen, nahita. Ez, nire kasuan ez da igual beste zuk ekarri duzun gai judizial bategatik, beste zer batzuekin, niri zerbaitek ematen baditolako, ez dakit beldurra nitza, baina gehiegi gustitzen baldin naiz, akaso, ez dakit zer, ez dut automatikamente idazten. Horrek esan du ez nezera libre, eta zutela kontatzen, da zutela idazten, nik neko nuken guztien. Eta nik uste dut nire kasuan mentzat, hori nirekin hilko da. Ez dut uste sekula lortuko dutenik, erabat aske esatia eta pentsatzia, esatia eta edo idaztia pentsatzen dute guztia. Hain naiz poliki-poliki. Eta hain ez, konturatzen naiz, nik lehen pentsatzen aban, txikitan, igual, dana esaten manaban, edo dana kontatzen manaban, edo dana, igual laguna galdu gonditxula, edo ez nindutela maiteko, edo banaukan pixkazera hori. Eta konturatu nez ez, konturatu nez, ez daukala zer, bera zer gertatu ez esatia, momentu jakin batean, gauza bat pixkat. Zure inguruko jendiak nahiz eta ez ulertu, onartu dezake. Baina hori niri adinak da ez da. Nire pentsamendua garbiago eta azkiago esateko determinazio hori. Ere klaro gortzitxura. Guztotan agortzitxura da, oza, nik ez du erabat argi eta azki esaten guzti, pentsatzen. Igual badago lako interes bat. Nik uste dut gero, eskemak eta diskursoak oso diferentea direla. Hau da, kasetaritzak, eguneroko albistegiek kontatzen dute gertatzen dena era batera. Telebistako iritzi tertulia horietan erabiltzen da hizkera bat, terminologia bat, eta eskema bat dauka, eta diskurso bat dauka. Ezin zaiona da eskatu literaturari hori errepikatzea. Uste dut askotan hori eskatzen zaiola literaturari, edo behintzat batzuek nahi diote literaturari eskatu eta idazle batzui hori eskatu. Hau da, esan ezazu nik entzun nahi dudana, nik erabiliko nituzken hitzekin, eta hori ez da literatura. Uste dut euskal literaturan gatazka politikoari lotuta asko idatzi dela, idazle asko markatu egin dira herri honetan irakurri gabe, justu izan dira idazle horiek antidogmatikoenak, izan dira idazle horiek galdera gehien egin dizkiotenak beraien buruei, izan dira idazle horiek dena zalantzan jarri dutenak, eta ostera horiek salatu dituztenak dira dogmatikoenak Euskal Herrian. Baina eta guztiz ere uste dut hori ez dela literaturaren egitekoa, lehen esan dudanagatik, literaturaren egitekoa ez da errealitatea esplikatzen. Gertatzen dena kontatzea da, testigantza bat ematea bada, baina ez esplikatzen, nire ustez bintzako. Eta hori ezin zaio eskatu literaturari. Hori egingo dugu guk herritar bezala, gure artean hitz eginez, egingo duzue kazetariek, egingo dute historiagileek, baina ez idazleok, ez dut uste hori denik idazleon egitekoa, eta gertatu dena eta gertatzen dena literaturara eramaterakoan, nik uste dut jaso dugun gehiegizko heltze gu lapiko baten bizi izan gara urte pila baten, lapiko bat, nik behintzat hori sentitu izan dut. Beti pilpilean eta beti irakiten egondan lapiko bat, orduan literaturak behar du beste, sormenak behar du beste denpora bat. Literatura behar du beste denpora bat, idazteko denpora behar duzu. Hitzak aukeratu behar dituzu, nola esan aukeratu behar duzu. Orduan hori ezin da egin eguneroko abiadura honek eskatzen digun. Eguneroko bizimodu honek eskatzen digun abiadurarekin, ez da? Literatura hortik kanputzi behar dugula. Eta batzuet ematzen dira literatura horretara eramaten ez dut uste dut. Baina egia da, literatura zenbait kasutan balio izan duela eta zenbait tokitan beste era batera esan ezin zitekeenak esateko. Noski hemen ere bai. 70. hamarkadan hor dago Juan Mari Torrealdairen Artasiak liburua, zentsura eta euskal literatura, hor irakurtzea besterik ez daukazue, sarean daukazue, hemen ere egongo da, eta hor oso ondo kontatzen du, idazleen nola egiten zuten zentsura
gainditzeko, ez? Eta hori orduan gertatzen zana hemen, eta orain gertatzen da munduko beste herrialde pila batean. Batzuetan behartuta zaude esango zenituenak beste era batera esaten, baina beste batzuetan norberak aukeratzen du, nik esango dut, kontatuko dut hori beste era batera. Emango dut niri ikuspuntu propioa, literaturak ematen didan askatasunetik, niri ikuspuntu propioa emango dut, ez errepikatu bat. Pentsatzen egin nintzen, lehen momentu batean Gotzonek esan du literatura egitea, literatura sortzea, ez dela bakarrik publikatzea, bada baita ere tiraderetan gauzak iztea. Eta goratu naiz Kafkarekin. Kafka hil zen ia ezer argitaratu gabe. Eta gainera berak utzita esan da utzi zuen, ez zuena nahi horrelako ezer argitaratzerik, eta gero bere erabakitzea askatasun hori edo agurtu egin zuen bere lagunak erabaki zuenean argitaratu. Zuek zer daukazue tiraderetan argitaratu nahiko izanuketena, baina agian zuen lagun batek hiltzen zaretenean esango duena bai, argitaratu. Nikola hasita maitxutakorik ezer, hasitako gauza mordo bat, lagatakoak. Eta gero, baina bat ere interesik ez daukatenak, lehen Gotzonek esan dagoen aritxik nera betasuna lotutako diarioak, baina horre bai ala neriak eta ez diala inon interesekoak, baina hola hasi eta bukatu eta pixkate nik idatzi ditsudanak eta baina pentsatzen dutela ez diala publikatzekoak, ez daukat ezer. Euskat, historio asko hasita eta hor utzita, ukitu dutelako sentsazio momentu horretan, ez dakala jarraipenik, ez dute nik galdu dutelako motivazio, baina hola pentsatzen dutelako ez diala publikatzeko, ez nik eta ere kasualiz. Bueno, nik hori porrotaren onarpenarekin ere lotzen dut, zuk onartu behar duzu idazten hasten zarenean idatziko duzun hori ez dela marabilloso izango. Eta ez duela balio, igual kaka bat izango dela. Igual esperantzaren geratzen zaizu eta esate duzu, bueno, emetik ez dakizen bat denbora garrenera berrartuko dut eta ekingo dio berriro, baina baliteke ez berriro hartzea eta ez ordurarteko guztia ere txarra iruditzea, ez? Nik uste dut idaztea hori baldin bada benetan sentitzen duzuna eta egin nahi duzuna etengabeko saiakera eta porrota dela, saiakera eta porrota, idazle guztiok esango dugu gure egoa apaltzeko beti idatziko duzula hurrengo liburua onena, ez? Beti izango dela hurrengo liburua onena. Baina, bueno, nik hori oso normaltzat hartzen dut, ez? Gaur egun porrota ez da oso ikusia, ez? Librea da baita ere. Librea. Bestea baino libreagoa. Rakasta baino libreagoa da, askoz. Porrota, galtzailea irabazlea baino libreago izaten da. Gure kasuan, eta orduan, bueno, nik oso normaltzat hartzen dut hori, nik kaka pila bat idazten dut, pila bat. Gordetzen dut, baina, bueno, 10 urtera igual berrartuko dut, eta igual hitz bat hartuko dut hortik, edo ideia bat, edo, baina, bueno, oso normala. Ez dute, enaiz amiltzen horregatik, edo enaiz ez diote danari jotzen zenituan. Gauza normal bat. Enkarguzko lanak egin dituzue? Ze hor ere askatasuna nahiko mugatua egoten da, izan ere enkarguzko zerbait egiten denean batzuetan baduelako gaia edo baduelako, bueno, agian gaia ez, baina bai espiritu bat jarraitu beharrekoa. Eta horrek zuengan zelan eragiten? Nik enkargu zin izan dutenean ez dut euki gai bat eta hola ez dien normalian ez jarri izan. Bueno, pues igual hola hartu izan dutenean parte euskal idazleen ipuin erotikoa, esan ipuin erotiko bat. Edo holako salbuespen bat kenduta izatekotan pues igual adin jakin baterako, bai? 12 urteko gazteentzat, baina gero zeri buruz eta hori guztian ez du sekula holako haririk euki, sekula ez hortan markatu. Enkarguz idatzi dutenean bakarrik idatzi dut, igual adin bati lotuta, baina hortik horrela ez.
Eta, bueno, ez modutan niretzat enkarguz idaztea ere, nahiz eta enkarguz izan, hori idazteko zuri motivazio bat eragin zu. Bueno, nire kasua mentzat, zu espalin bazaitxu ilusionatzen eta zuretzat espalin bada horre pizgarriren bat, nik ez sortuko duzu ezer, ez da. Baina, bueno, ni ez naiz enkarguzko lanen kontrakoa. Gainera, ni gaur egun bai bizi naiz idaztetik bakarrik ez, baina idaztetik eta bestelako euskal literaturakin, idazteakin lotutako gauzetatik, eta orduan niretzat enkarguzko lan bat lana da. Orduan nik onartzen dut, eskerronez, eta ez nahi sekula sentitzu ez mugatua, ez nire askatasuna bastagizu pixka bideratua, ez oso libre. Gai aukeratzeko orduan estiloa eta hori guztia oso libre sentitzu zen ez beti. Zukutzen? Nik nahiago neuke enkargu gehiagoki. Baina ez daukat horren beste. Enkarguak egin dizkidatenean, osarren hartu ditut, eta gainera nik dut faltasunerako ariketa oso nagala, ez da? Ez duzu beti egingo zuk nahi duzuna. Idazlea izan da. Badago zu beste literatura ez dakien jentea, eta zu baino gehiago dakien ere bai, eta zu baino irakurle hobea dena ere bai, eta oso osasungarria da hori. Idazleak nahi dutena egiten dute? Nik maite ditut, idazle lagunak asko, asko maite ditut, eta asko mugitzen naiz horretan, baina, gu ustuta faltasun apurua falta zaitu. Orokorrean? Orokorrean. Gure egoen preso gara? Bai, noski. Begira non dauden gu eta non dauden besteak. Ez. Nire ustez bai, eta enkarguak, porrota, holako gauzek, txaloko batzuk hartzean, antzean behin, kopoteko batzuk, ondo da, niri behintzat on handien. Baina plazara ateratzeko jason edo gotzen berdin zait, ez da behar ego apur bat, zebestela norbera beritzen da atzean, ez? Pentsatzen baldin badu, ez. Hombre, klaro, ez dakit, agongo da, behar bada, ego puntu bat, ez dakit. Nik uste dut, nire kasu hementzat, sartzen zera mundu hontan jakin gabe nu sartzen zeren, eta alako baten, azten jatzu jendia deitzen, olako mai inguruetan parte hartzeko, eta alako baten esaten duzu baietz, eta, bueno, batzutan ondo atatzen eta bezatzen ez egin duzta. Baina, ez dakit, bada igual, nik nire kasuan onartuta daukate nire lanbidean beste atal bat hau, eta azkenean pixkat ikasi ere itxen da. Eta segun zein langaia, segun zeintzu dian maikideak, segun horri handakazun jendian arpixetan ere ikusten duzun faktore asko da, ez da. Baina guk azken batean ez gara bertsolari bezala, ez da, bertsolari batek azken batean improvisaudia du momentuan ematen duten gaian inguruan eta behin gaur gotaz. Guk gure lana, gure ofizioa idaztea da, eta hortarako behar dugu denbora, behar dugu tempoa, behar dugu patxada bat, behar dugu porrota, gauza asko sortu eta bota, eta gero hauek dira, beste bolo batzuk, bezala, ez da? Musikari xedaken bezala diskoa ateratzen da benean kontzertuak, guk tarteka holako lekuetara ditzen digute, eta hausia itxen dut, ez da. Ez naiz ni oso konstiente, oso konstienteago izango banitz behar bada igual apuro gehiago emango zean. Hasieran apuro gehiago ematen zea pixkat, goitxu nire zen. Baina, nik hartzen dut pixkat nire lanan beste parte gara izan. Esan digute ordu bete egin behar genuela, ordu hau betea egin dugu, eta behar bada zuetako bateren batek galderaren bat egin nahi dio edo bati edo besteari hemen baietz esaten du. Aurrera. Mikroa ekarriko du, bai. Mikroa ekarriko du eta hobeto entzungo dugu denok. Bestela, ya está, orain bai.
niri iruditu zait hasiera batean ematen zuen kontrajarrita zenbetela, baina ikuste dut elkarren osagarria izan dela, ezta. Niri igual nire izaeragatik edo Jasuneren ikusmoldea hurbilagoa egin zait Gotzonena baino. Baina ikusten dut biak direla nolabait esateko askatasunaren alde bi, ezta. Eta barrura begira dagoena, pertsonaren barrura, eta bestea pixka bat jendartera, alde sozialera eta publiko. Hori esan da, orain azkenean ibili zarete egoaren aldera horrekin, nik esango nuke egoa baino gehiago dela nia. Hala, idazleak nia baldin badauka, behar den bezala, hala, bere barruarekin akeak eginda, bizi baldin bada, eta askatasun puntu hori tokatzen dugu, bere literatura aberatsagoa izango da. Aberatsagoa izango da, irakurlearen niarekin elkartuko da nolabait izateko. Eta elkarren arteko puntuak asko ugariagoak izango da. Berriz, inkarguz idazten duenik balego, nire ustez, horrek zeltasun bat izango da. Eskatasuna falta zaiolako, ez duelako hitz egiten bere buruarekin, ez eta enkargo batekin. Eta ez da bera islatzen bere idazlean. Eta nik hori galdetu nahi dizuen, ea zuek idazten duzuenean, ea sentitzen duzuen, nolabait ere zuen niarekin ari zaretela hizketan ginen, gero hor aratzen duzuenean beste irakurle batek irakurle izan, eta zuek nolare bait ezagutu zatzen. Bihotz. Nik erabaki nuen idaztea enintzelako kapaz. Horrela hitz egiten ari naizen bezala egunero, nire inguruan, nintzelako kapaz ondo esplikatzen eta ondo adierazten sentitzen nuen eta esaten nuen. Beste batzuk hori musikaren bitartez egiten dute, eta beste batzuk beste kultura adierazpide batzuen bitartez, eta nik aukeratu nuen idaztea. Orduan, etengabeko bilaketa bada. Ni idazten hasten naizenean ez dakit nora iritsiko naizen. Idazlea hasten denean idazten ez dakit nora iritsiko den. Ez dakit bere barrutik zer aterako den. Ez dakizu. Egiten baldin baduzu fikzioa, poesia zen. Egiten baldin baduzu saiakera ez da. Egiten baldin baduzu literatura ez dakizu nora iritsiko zaren. Orduan, etengabe ari da zure barrutik azal berri bat ateratzen, gauza berriak ateratzen dira, eta guk mendebaldean gauza batzuk izendatzeko berba batzuk galduta ditugun bezala, ekialdean ez dituzte galduta, eta bilatzen baldin badituzu, berba bakar horrek, fonetikatik hasita ere, ateratzen dizu beste sentimendu bat, ez? Beste sentipen bat. Orduan hori etengabeko bilaketa bada. Eta nia etengabe ari zaizu eraikitzen. Osea, zurekin batera hasten da. Eta gero eta gehiago idatzi, gero eta gehiago deskubritzen duzu zure burua. Kontua zein da, nik ikuspegi bereizia, ez dut, zuk esan duzu, ez dut uste denik. Ikuspegi bereizia, nik igual ez dut ondo azaldu. Nik esan nahi dut oso neure baitakoa dena nire esaterako urreko batekin, kotearekin, edo seme-alabekin, edo amarekin izan dudana. Nik asko pentsatzen dut, edo aitarekin asko pentsatzen dut hori publikatu behar baldin badut edo ez, eta nola publikatzen dut. Idatzi dudan bezala segurazki ez du balio. Idazten duzu bulkada batean, eta hori espaduzu iragazten, espaduzu kalbae bat hartzen, ez dut uste, iruditzen zait, ez duela balio. Egin behar duzu beste bilaketa bat. Eta hortik ere gerta daiteke gauza oso ederra da, beste batek irakurri edo entzun, eta horrekin bat egitea. Poesia idazten baldin baduzu, gertadakizu, zuk idatzi duzuna, unkitzea persona bat, baina zuk idatzi duzun motiboagatik ez oso motibo diferente bategatik. Guk eduki dugun esperientzia ederrenetako bat Katamalorekin izan zen, zuzeneko emanaldiak egiten genituenean, nik horrela esate dizuet oso txarto pasatzen duen eszenario aurrean. Baina
estenariora igotzeko nuen aitzaki bakarra zen emanaldietan ikusten nuela jentea eta emanaldi osteetan hitz egiten nuela jentearekin eta bageneukala bat egiten gituen zerbait eta ziren hitz horiek, ziren doinu horiek eta ni bizi baldin banaiz komunitate batean zer nahi dut gehiago nirekin bizi direnek ni aintzat hartzea baino. Ez goratzea, ez goratzea. Esan nahi dut aintzat hartzea. Ni ere banagoela. Hori da azkenean nire ustez. Nik behintzat hori horregatik publikatzen dut. Baina niarena, eta askatasuna, eta mugatuta sentitzea edo ez, hori etengabea da idazten ari zarenean, ez dakizun zer idatziko duzun. Nik behintzat. Bai, era eta dos. Eske, nik ezin dut idazteko orduan nire barruan doan nia atera eta hemen laga. Ezin dut, ez dakit, nagoanean parranda bat itxen nire barruko nia atera eta kanpoan utzi. Hemen ere ni naiz gotzondan bezala eta goizalderan bezala. Eta bakoitza daukagu berbetzeko modu bat, mobitzeko modu bat, begiratzeko modu bat. Eta hori gainera aldatzen dihua urteetan zehar. Eta aldatzen da, eta horren arabera gure idazteko era ere beharra da aldatzen da. Ni gazteentzat idatzi izan dutenean ere nik nire nitasunetik idatzi izan dut. Nahiz da nire buruan igual ez egon hainbeste helduentzat idazten dutenean bezala ez da gizela esan, berri igual gazteentzat idazten dutenean nire helburua gehiago da harrapatzea. Bai, oso kontziente naizelako adin horretan irakurlea harrapatu behar dela. Eta horretarako saiatzen naiz erabiltzen idazkera erresa eta bereiak identifikatuko dian abienturak eta hori guztia. Baina jasone da idazten da bana orduan nire pusketak daude liburu horietan baita ere. Bai onartzen dut nik zenbat eta zintzuo jokatu, zenbat eta azal gehiago kendu trabaitzen dian azala idazteko orduan, sentsazioa dakat hobeto ulertzen dala kontatu nahi dutena. Eta beste horren beste gertatza jatan niri irakurtzen dutenean, nik askotan irakurtzen dutenean ere, nik bilatzen dutena da besteen berbetan nire nia. Eta hori topatzen dutenean zen dut joke guai. Hau da, nik bihar nabana ez da. Eta hori aldatzen da, desberdina dalako zure begirada ere, 15 urtekin, 40ekin eta pentsatzen dut 60ekin, ez da. Baina ezin duzu atera. Gotzon da gotzon, eta ni naiz ni, eta goizalde da goizalde, ez da. Eta nik uste dut, lehenegoak eta nik idaznen artean lagunak, pentsa binbiot, pare bat. Ezagunak bai, baina lagunakola deitzeko eta baina eraberian ni oso kontziente naiz, bakoitzak dauka bere lekua. Nik ez dut nahi du ezin, absurdoa da, gotzonek dauka bere estiloa, bera dauka bere estiloa, dauka nire estiloa. Gu juten baldin bagera sofa bat erostera, behiratuko ditu guztak izan bate altzari den da eta erosten duzu zure gustokoa. Eta ja, orduan, zentzu horretan da marabila bat, ni asko egotea, eta bakoitzak bere ekarpena itxia. Eta gainera, batzutan, posible da, nire liburu bat, igual, zuk irakurri dozu 12 minutu eta gusto jatzu, eta beste bateri ez. Tengame beste bat igual gustatu zitzaion Greta eta zuri ez. Balako geralako. Juten gera museo batera eta kuadro bat ikusten dugun bakoitzean, kuadro berdinan aurrian, segun zein dan begira idana gauza desberdin bat ikusten du, ezta. Eta hori kuadroa da, ematen da bala gauza objektiboagoa izan dela irudi bat, ezta. Letrak eta letra artean, esaldi artean kontatzen duguna eta gauza eta beste hor, beste unibertso daude, baina niri gabe, sorkuntza ez da. Beste galderarik? Animatu gaur dan erantzuteko prest daude. Bai, zandan. Animatu naiz ni berriro. Gogoratu naiz hitz egiten ari zinetenean askatasunari buruz eta literaturari buruz, munduan izan diren diktadorerik handienak eta askatasunaren kontrakoenak beti jo dutela liburuak erratzen.
Alexandriako liburutegia errezenean, edo Hilderrek liburuak plaza publikoan errezituenean, edo hainbeste eta hainbeste, ez da? Eta zensura jarri dute, Franco, Mussolini, edo Rusian, edo ez da? Kontua da, bi askatasunaren bi aldeen kontra jotzen dute. Hau da, pertsona benetan, Jasonek esaten zuen moduan, bere barruan, bere baitan, librea izateko sentimentu horren kontra jotzen dute, eta gero sozialki ere, gizartea, jendartea, libre izatearen kontra jotzen dute. Eta hori lortzen dute literatura kamustu. Nik uste dut literatura eta askatasuna erabat lotuta daude. Eta horiek oso konturatu zen. Beste galdera bat, bueno, ez da galdera bat, baina bada galdera bat. Esan duzu, Gotzonek esan du, lehenengo bulkada baten ondorioz idazten duzula edo askatzen duzula barrua, eta gero galbaea datorrela eta lana datorrela, ez? Berbadak askok ez du jakingo, literaturaren prozesu luzea dela, ez dela bakarrik idazlea bere bakardadean idazten ari denean, baizik eta idazten ari denean, eta gero horren ondoren galbaiak pasatzen hasten denean, ez? Beraz, literatura, eta da galdera, laborategi kontua da. Zuk esan duzu editorearekin lanean hasten zarenean, eta norbera ere bai. Bueno, aipatzen dute editorea oso importante iruditzen zaidalako, eta beste gai oso polit bat da, interesantea, gaur egun zen nolako irakurleak egiten ari garen. Ze literaturzale egiten ari garen. Nik nire esperientziagatik lehen kontatu danaz aparte, bueno, editorearen lana ezinbesteko iruditzen zain literatura. Niri behintzat gertatu nire esperientziaren arabera, nik liburu bat entregatu dudanean, editoreak egin dizkidan zuzenketa, ekarpen, iradokizun guztien ondoren, askoz liburu behar idatzi dut. Eta ez dut horrela literaturak asko irabazten duela. Gaur eguneko literatura iruditzen zait, oso merkatuari lotua dagoela, editorearen figura artisau hori desagertzen ari dela, literatura liburu asko ateratzen da, oso ondo idatzita ezer ez dutenak esaten, nire iritzi da. Helburua delako ondo idatzitako gauza bat, irakurleari ez diona inongo deserosotasunik sortuko, bere etxeko sofan edo hondartzan edo dena delakoan irakurtzen ari denean ez diona inongo deserosotasunik sortuko, ez intelektualik, ez afektiborik, eta hori dela nagusitzen ari den literatura. Oso merkatuari lotua dena eta oso izotzeskoa esango nukenik literatura hori. Eta horre editorearen figura iruditzen zait klabea dela. Editore zorrotzak irakurle onak egitea merkatuaren tiraniatik kanpo egongo direnak oso importantea dela. Eta zoritxarrez alde batetik, baina zorionez beste alde batetik, euskal literatura ez dago merkatuaren menpe, gu horretan ez gara indartzu. Iruditzen zait, lan gehiago zaindu beharko genukeela editoreak sortzea, irakurtzen ikastea, eta irakurtzen irakastea. Utzi merkatuaren tirania albo batera, horrek esan nahi du, erakunde publikoek egin beharko luketela euskal literaturaren aldeko apustu sendo bat, euskal kultur osoaren aldeko apustu sendo bat, baina gure kasuan literaturaren aldeko apustu sendo bat, argitaletxeak ez daitezen egon merkatuaren tiraniaren menpe. Guk ezin dugu saldu, espainolez saltzen dan beste, ez inglesez saltzen duten beste, guk ezin dugu hoiekin konpetitu. Eta gainera ez daukagu irakurlenik, ez ditugulako
ez dugulako irakurlerik sortzen, ez? Nire ditzen zait, editorea ezinbesteko figura badala, galtzen ari dana, eta horrek eukiko du eragin literaturan. Gaur egun dauka euskarazko literaturan eragin. Editori faltak. Bai. Ez diot bakarrik nire iritzi personal edo kriterio edo kritika literariotik. Diot, idazleek esan didatelako, berai ez dietela edizio lanik egin. Zergatik atera egin behar zelako liburua. Nik uste dut hori konpondu beharreko gabezia handi badala. Eta Jaurlaritzak, bueno, barkatu. Nola planteatu galdera hau, baina zuk esan duzuna dira, gaur egun gaientzen ari den literatur mota da, irakurlea erosota patxadak ikusten duena, hor, sofan beretzean, eta inolako sentimenturik biztan ez duena, edo sentimentu maitasunaz, ez dakit zer, ez dakit nor, ez dakit novela beltza, eta gaur egun hainbeste arazo euskagu mende honetan refusiatuan gero, pobrezia dela, lan falta dela, gazten lanaren bila aritzen direla. Hori guztia ez luke izan beharko literaturaren helburua hori islatzea. Nire ustez ez. Ez? Nire ustez ez. Nire ustez edo bai, baina ez hori bakarrik. Nire ustez literatura bada ere batzutan iesbide bat. Bizi dugun errealitatetik, nolabait esateko, ies egiten laguntzen digun tresna bat. Eta hori ere zilegi da. Nik uste dut, literaturan papela ez dela bakarra. Literatur mota eta genero eta estilo eta edukialetik desberdinak egotian aldekoan ez ni. Bueno, hori nire... Bueno, baina niretzat ez da hori bakarrik literaturan funtsa izan behar. Igual falta dela, esan laike, ez dakit, baina... Ez dakit zuria dan galdera bat, esan nahi dut, zuk gabezia bat ikusten duzu zentzu hortan, eta uste duzu egon biako litzatekela literatura bat, alde hortatik... Guk askotan eztabaidatu gai horri buruz, ez? Eta... lehen aipatu den bezala, gaur egun, sorkuntzaren prozesua eta bizimoduaren prozesua ez datoz bat. Oso azkar bizi gara, baina guk denbora asko behar dugu sortzeko, literatura. Berbarako, bertsolariari ez zaio hori gertatzen. Bertsolariari gaur galde diezaiokete Sirian, Alepo zergatik bombardatu duten. Zergatik bombardatu zuten atzo eta gai horri buruzko egoera batean jarri bertsolari eta bertsolariak erantzun egin behar du, ez? Zerbaitik gaitik hartu dio lekua bertsolariak idazleari garaiko kronista bezala. Gaur egun bertsolaria da referentea. Iritzi politikoan ere bai, iritzi publikoan ere bai. Maialen Lujanbio, Amets Arzaius, Andoni Egaña, jente hori da, gaur egun referentea dena, lehen idazleak zirena, gaur egun horiek dira. Segati da, horiek momentuan erantzuten dute. Nik oraintxe bertan refusiatuen gaiari buruz idazten ari naiz, baina ez dakit noiz publikatuko dudan. Ulertzen didazu? Zekau, liburu batek behar du gutxienez urtebete. Eta urtebete horretan gai hori desagertu ez da ingo, ez? Baina igual beste gai pilpilean dagoen gai bat aterako da. Eta horri buruz ere idatzi da nahiko dut, baina handik urtebete ere idatziko dut. Ulertzen? Edo poemak idatziko ditut, baina argitaratu, liburu formatuan egiten badut, denpora batera idatziko. Sorkuntzaren denpora eta eguneroko bizimodua ez datoz bat. Eta gero eta zailagoa da guretzat hori, gero eta azkarrago bizi gara. Eta edukiak gero eta
arinago konsumitu eta bota egiten dira. Konsumitu bota. Literaturak ez dauka horrekin zerikusirik. Literatura beste erloju bada. Gure erlojuak, orratzak askoz astiroago doaz. Eta horra arazo badaukagu. Nik beti jarri dut adibidea, ez dakit nola egiten zuten, baina Hego Ameriketako literaturan, esaterako ipuingintzan, Argentina, Kuba, Nicaragua, Mexikoko idazleek gertatzen ari zena kontatzeko esan zuten ipuina erabili behar dugu, laburragoa delako eta lehenago publikatu ahal izango dugulako horri buruz. Eta sasoi batean idazle batzuek novela alboratu zuten eta ipuinak idatzi zituzten. Zeri buruz? Momentuan gertatzen ari zenari buruz. Pasekiten novela bat idatzi behar ezkero, 3 urte pasako ziren. Orduan gai asko igual sarkituta, erreferentziarik ezin egin. Nik uste dut idazle bakoitzak erabaki behar duela zeri buruz idatzi. Niri interesatzen zait munduaren egunerokoarekin eta bizi naizen egunerokoarekin lotua dagoen literatura, baina oso zaila da hori. Eta bueno, maitasunetik ere enfoka daiteke. Errefuxiatuen gaia maitasuna apurtxu bat balego personen artean, Beste gauza bada, merkatuak agintzen diola idazle bati, eta idazleak onartzen du, begira, formula horrek oso ondo funtzionatu du, 200.000 saldu dituzu idatzi beste bat horrelakoa. Irakurle hori badago. Gaur egun euskal literaturan esateko oso zaila da arriskatzea, hau da, bestera batera formulatuko dut. Idaztetik bizi nahiko luken idazle batek, gaur egun oso aukera gutxi eukiko lituzke arriskatzeko, esan nahi dut, Isiar Rozasek arriskatu duen bezala Beltzuria liburua idatzita, esaterako. Oda, esperimentuak egiteko. Idaztetik bizi gura da baldin baduzu, kanon batzu daude, merkatuak exigentzia batzu ditu, eta zuk onartze dituzu edo ez. Alde hona badauka euskal literaturak, idazleon gehiengoa eskarela bizi horretatik. Eta igual egin genezake, baina gaur egun hemen arriskatzen denak ez du jasotzen saririk. Lehenengo Gerra Mundialari buruz oso liburu ona kaleratu zen igaz, euskaraz. Ez dakit, beste galderarik baduzue? Eskerrik asko, ona etorri zaretelako eta gurekin pasatu izan dituzuelako ordu terdi edo minutu luze hauek edo labur hauek. Eskerrik asko.